Eremu elektrostatiko barruan, hasiko gara kalkulatzen karga banaketa jarraiek sortzen dituzten eremuak. Errazena bada esfera bat hartzea eta orokorrean esfera batekin lan egiten dugunean, suposatzen dugu esferaren gainazalean dagoela karga banaketa. Karga gainazalean banatuta egongo da. Eta kalkulatuko ditugu eremu horrek dituen bi ezaugarri garrantzitsu eta propio horiek. Eremuaren intentsitatea eta potentziala. Vale. Nola egingo dugu? Aurreko bideoetan ikusi dugun moduan, fluxua adierazteko bi adierazpen desberdin erabiltzen ditugu. Batean, eremua eta azaleraren arteko erlazioa erabiltzen dugu, eta bestean erabiltzen dugu Gaussen teoremak esaten duena. Karga eta ingurunearen arteko erlazio hori. Hortaz, bi horiek berdinduta, esfera batekin lan egiten dugunean, hiru esparru desberdin edo hiru eremu desberdin aztertuko ditugu. Esferaren barruan, puntua erradioa baino txikiagoa denean, esferaren kanpoan, aztertzen dugun puntua erradioa baino handiagoa denean, eta esferaren gainazalean. Orduan, hemen edukiko genuke adibidez R bat, izango zen hau R bat, hemen edukiko genuke R bi, izango zen hau adibidez R bi, eta hemen edukiko genuke R hiru. Vale? Bueno, zer gertatzen da puntu bakoitzean. Esferaren barruan, barneko kargarik ez dagoenez, hau 0 egiten da, hortaz, biderkaketa honetan, 0 izango da, eremua azalera ez dalako 0, esfera bat daukagulako. Orduan, eremua 0 izango da. Vale? Esferaren urrun edo, esferaren kanpoan dagoen puntu batean zeukiko dugu. Esferaren karga osoa, eremuaren ingurunea, hau kalkulatuko dugu orain, eta hor dugun azalera. Suposatuko dugu puntu bat izango dela, esfera, kanpotik ikusita, puntu bat bezala hartzen badugu, orain arte erabili dugun eremuaren adierazpena aterako zaigu, bai? Hau, ezaguna zaigu. Eremuaren intentsitatea azaldu dugunean hori da ateratzen zaiguna, karga bakar batek sortzen duen eremuaren intentsitatea da hori. Eta esfera bat baldin badugu, kanpokoa kargatuta egonik, urrutitik ikusita, kargatuta dagoen puntu bakar bat bezala antzeman dezakegu. Orduan, esferatik kanpo, hau izango da adierazpena, eta esferaren barru eta esferaren azaleran markatu, R, berdin R handia danez, erradioa danez, egin behar dugun gauza bakarra da, hau ateratzea. Grafikoki, hau baldin bada esfera, eremua 0 izango da barruan, justu bere erradioan balio bat edukiko du, eta zenbat eta urrutiago egon eta neurketa egin, eremuaren intentsitatea txikituko zaigu, zergatik? R hori gero eta handiagoa danez, berbi dagoenez eta zatitzen dagoenez, intentsitatearen balioa txikituko zaigu. Horrela izango da grafika. Eremuaren intentsitatea azalduta. Zein da eremuaren beste ezaugarri funtsezko eta garrantzitsua? Potentziala. Vale. Potentziala eta eremuaren intentsitatearen arteko erlazioa hau da. Hortaz, eremuaren balioa kalkulatu badago, intentsitatea kalkulatu badago, potentziala kalkulatu dezakegu. Barruan, 0 baldin bada, horrek esan nahi du, konstantea izango dela potentziala. Zein balio edukiko du? R puntuan daukan balio berbera. Bai, eta grafikoki negatiboa bada karga, potentziala negatiboa ateratzen zaigu, eta positiboa bada, positiboa agertzen zaigu, eta gero, joaten baldin bagara, urruti dagoen puntu batera, gure puntua erradioa baino handiagoa baldin bada, ateratzen zaigu, adierazpena ezaguna zaigu, eta hau baita, erradioan baldin bagaude, balio bat edukiko du, eta zenbat eta urrunago egon, R gero eta handiagoa denez, zatiketa batean dagoenez, ematen digun emaitza txikiago izango da. Eta joango gara barkatu, joango zaigu balioa txikitzen. Adierazpen grafikoak eta adierazpen matematikoak. Begiratu patxadaz, erraza da ulertzea, orain joango gara ari batek eta xafla batek sortzen duten intentsitatea eta potentziala kalkulatzea. Aurrera!